Gabonetan asko kontsumitzen omen dugu, gehi egi. Anak kontsumoaz erreportaia prestatu du. Ikus ezazue, aurrera ana. Goizeko bederatziak dira. Ikusten duzuenez, hemen ez dago inor. Baina amarretan, toki hau jendez beteko da. Gabonak dira, eta gabonak direnez, jendeak erosi eta erosi eta erosi egiten du. Erosi bai, baina txarto erosten omen dugu. Hala esaten dute kontsumitzaileen bulegokoek. Larregi erosten omen dugu. Pertsonako, larogita marmila peseta gastatzen omen dugu gabonetan. Baina hau, betiko kontua da. Gabonetan, gehiegi erosi izan dugu, gehiagi erosten dugu eta gehiegi erosiko dugu. Eta zertan gastatzen dugu dirua, eh? Antza denez, festetan eta tabernetan gastatzen dugu mordoa. Janaritan ere, asko gastatzen omen dugu. Janari garestiak erosten omen ditugu gabonetan. Barazkiak eta fruta platerak apaintzeko erabiltzen omen ditugu. Eta ura eskua garbitzeko. Etxera joan, eseri eta jan. Gero altxatu eta hoera. Eguerdian jaiki eta zuzenean jangelara, eseri eta berriroian, Horixe omen da gabonetako plana. Eta gabonak pasatzen direnean zer, tripak dantzan jartzen dira kexaka, eta denok medikuaren era jotzen omen dugu. Baina zuek lasai hartu eta laitu aurpegiak oporretan gaude eta, ana miru mirutegiarentzat. Gero arte ana, entzun alduzue eh? laurogeita mila pezeta ala jaina. Gabonetan asko kontsumitzen omen dugu. Erosi bai, baina txarto erosten omen dugu. Horixe omen da Gabonetako plana. Gabonetan gehiegi erosi izan dugu, gehiegi erosten dugu eta gehiegi erosiko dugu. Eta zertan gastatzen dugu dirua, eh?